Lagun batu da Bilbon Iñigo Cabacasen heriotzaren urte urrena bete denean ardurak argitzea eskatzeko. Martxaren buruan, Iñigoren gurasuekin batera Jone Goirizelaia abokatua. Manifestazioa Bilboko Jesusen bihotzetik epaitegietara abiatu da. Eskatzen ari gara justizia eta batez ere erresponsabilitatea. Osea, ezin dugu, osea, hau ez zen istripua. Ezin dugu, ezin dute hori esan. Osea, aukera bat daukate, beste eredu poliziala lortzeko. Iñigo Cabacasen gurasoak oso minduta agertu dira eta mindutaz gain haserre segurtasun sailburuak bere semearen heriotza istripua izan zela esan duelako. ¿Quién fue ese ertzaina que le quitó? ¿Quién? ¿Por qué decidió él quitar la vida de mi hijo? Que es que me quitó, él decidió por sí mismo o porque Ares le mandó y Ares no tuvo el valor. Estefanía, yo creía que no, que ahí no iba a llegar a tanto. Y el ver de cómo dice que es un accidente, bueno, pues no sé ni cómo tengo fuerza. Martxan lagun eta atletizale ugari izan da. Azken aste honetan malkoz beteta, ez da, zen azkenean oroitzapen handiak aitorten dira bueltan, gero baita ere egin dugun hainbeste ekintzagaz, gogatzen duzu Iñigo egunta gau. Bihar Real Madrilen aurka Atletikek San Mamesen jokatuko duen partiduko 9. minutuan protesta oihua egingo dute Iñigoren kasua zehatz argitu dadin eta erantzukizunak hartu daitezen.